Nik uste dut olako foruak beti diala oso aberatzak, izan be emuten dutzue aukera bat eta espazio bat, lehenengo eta behin beste lehendakarixekin berba izateko, Mondragonetik datorren ponentzia beran inguruko bakoitzak dakon eritziak eta konpartiu, ikusi gutxi gora bera beste kooperatibetan eta zer gai lantzen dabitzen, eta gero bebaita emuten dutzu bizibilidadia oso ona, ikusteko zuk zeuk zure kooperatiban nundik jo biozun edo zer jorraketan hasi zeiken. Me parece muy importante que nos juntemos todos los presidentes porque creo que es el sitio donde podemos tener relación. No solamente es importante que los presidentes que estamos en la comisión permanente establezcamos ahí unas relaciones, sino que entre todos los presidentes de las cooperativas de Mondragón nos conozcamos y que coincidamos en este tipo de foros y sobre todo para que tengamos un discurso unitario. Gehien bat dibizio mailan baditugu aukerak eta hor gehien bat konseillo errektorean eta batu egiten gara hilabetero, baina beste dibizioekin eta zailago izaten da topaketak izatea eta bakarrak kongresua izaten da, eta orduan nik uste dut holako dinamikak interesgarria direla bultzatzea. Gobernantza eredu aldetik berrikuntzak etorri bila dira. Eta organuan funtzionamentu ezin gara anklau oindala 25 urtera. Ez, baizik eta hori egokitu egin bida eta organuak ikasi bidaue nundik jo biun eta noruntza goia zen. Nik esango neke 2 urtean behin, ero 4 urtean behin bintzat, plan estrategikoekin batea, politika sozio-enpresarialekin batea, holako foro batikia ondo gunetzak gehiela.